Allez, joan den astean bezain bat ederriteko, txaba izen. Obeo egiten badugu, obe. Bibaziek! Zeinez luke harrituko kabalkadaren neurriak. Herritik sortua eta gozatu dezan herriak. Bertako artisten eskutik ona, irisarriko berria. Lauetan erdizka! Jauzi! Gozen. Nola izo vampir! Zerrizaiteke Euskal Herria pilotalitatea! Irulegiko eskuadrak! Pilotaleskuak initxua! Eta Romainoen tropak! Indartzu bezan! Kemetzu! Ale, pekian! Berrizien joko lagatoz! Eta kasu! Olala! Solidariteko kidak zertuko zauzkidu! Haien betiko iragarekin! Kantatu autobusetan, ez duda. Zian izenak eman irisarriko gau eskorra da. ez du erosina! 18.000 euroko mailegua! 18.000 euroko mailegua! 18.000? Gure lizentzia! Iritzi denei zuk ez pareko iristen, ta hemengo borroken eta hemengo txispen. Bidetik zail daukagu gure hizkuntza pizten, geuk ere ez badugu geure asinisten. Egia gure baitan dugu lehen traba, ikasia duguna aspaldian jada. Baina jalgiko dugu
zilotik euskara, ta zabalduko dugu guk lau haizetara. Jauze, herrizka, dobra, eskuinta ezker, herrizka, jauze, herrizka, dobra, ezker eta eskuin, binu batxetan fini. Eta ikusi utxu, afitxak denetan! Ere hemen, eak zezeta badixen! Erretezeta! Zerretezeta! Gure kalkuloaren arabera, lugande guztian limendatu zemaiten du alde. Gara ere, eta aixe, ez dago blekatua, matematikak dira. Eta iduzuen gisa. Xamra, debartelatuko xamran izaiteaz, futitzen dira. Beraz eraitela duze, nahi duzena, guk eremu utxanitz badira, bai, irrisarri, enpresen irriska, gazionen parian, uste
Hori guerriek Groenlandia da! Arrazie den hau txada, be arrazie! Arrazie! ¡Hijos de puta! ¡Hijos de puta! ¡Donade! ¡Villani! ¡Carajo! Jean-Jere! Armon hori elkargoa duk! Eta gainera! Euskal Herriko egoa! Zesa noa! Oianera joan gabe! Jartoki horrekin bere aratxemana! Zeran! Aio, kartuska! Zaituztet! Baidan! Begiak! Begiak bai! Begiak! Haske! Utziko horrezkizuetu! Palestina ipatzeko bazen ba ordua, gerla hori ez baita oraino galdua. Mundua ere ez da leku segurua, ezkerretik jarriko bada helburua. Eraiki beharko dugu guretik mundua. Eraiki beharko dugu guretik mundua. Ta ez bizidunei egin herria erbeste, horren beste pobretze, hainbeste ieste. Palestina librea askatasun eske, ta zuek genozida tirano ta beste. Betirako arrizko bilaka zaitezte. Betirako arrizko bilaka zaitezte. Pikata ebats! Erdizka! Jauze! Erdizka lauetan! Zeina da ebats! Dobra! Ebatxe da hiru! Aintzina! Zeina da ebats! Bye.